Lizarrako inauteriak ospatu baino egun batzuk lehenago, herriko ikazkinek inauteriak ospatzera etortzeko deia egiten zieten inguruko pertsonaia guztiei. Hauek, adarraren soinuaz deia entzuterakoan, Lizarrara abiatzen ziren ziztu bizian. Eta horrela, deia entzuten denunean, inauteriak elkarrekin ospatzeko asmoz, pertsonaia guztiak beren bizilekoetatik korrik gertatzen dira eta Lizarrarako bideari ekiten diote. Nekazariek eskura zutena jazten zuten, inguru hauetan, baratzetan zuten palokia. Horrela, haien baratzeetatik igi ateratzea lortzen zuten. Inauterietarako jantzia ez eramanari, zirikatzen jarraitzedin, pikule horrak eskainiz eta errautza botaz. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Sagarra jo dela, sagarra jo dela, sagarra jo dela, jo dela, jo dela, sagarra. Hainbat pertsonai elkartzen dira Lizarraldeko bideetan. Jurramendi, Lokitz, Urbasa, Handia, Beierri, Oteitza eta Herribera aldeko bideetatik. Horrela, pixkanaka, hainbat lekutatik iristen hasiko dira pertsonaia horiek Lizarrako inauterietara. Larragako joaldunak. Sartagudako alargunak. Ameskoako txitarro eta katxiruloak. Lokitz Magaleko zamarreroak. Oteitzan elkartuko ziren zenbait pertsonaia. Eta basoetatik etorritako beste izaki mitologiko batzuk. Hala nola, Basaiaun, Tartalo. Behin denak Lizarran daudela, kaleetan elkartzen dira. Edozein leku, aproposa izan daiteke ikaskin dantzan aritzeko, konjuruak egiteko, edo errautza botatzeko. Guzti hau, lurra eta natura esnatzeko helburuarekin egiten dute. Urtaro aldaketari ongi etorria eman, negutik udaberrira pasa eta fruitu guztiak ernatzen eta loratzen hasiko direla ospatzeko.